Disoluzioak dentsitatearekin. 125 masako aluminio bromuro disoluzio bat daukagu. Disoluzioaren dentsitatea 1,6 gramo mililitrokoa bada, zein da disoluzioaren konzentrazioa gramo satilitroa adierazita? Problema hau irakurri eta gero, jakin behar dugu zer da dakiguna. Eta dakiguna da, 100 gramo disoluzioan daude 25 gramo aluminio bromuroa. Dentsitatearen datuekin jakingo duguna dela 1 mililitro disoluzioa duen masa izango da 1,6 gramokoa. Beraz, zer da eskatzen digutena? Eskatzen digutena dela, ia zenbat gramo aluminio bromuroa dauden 1 litro disoluzioan. Problema hori ebazteko pentsatu egin behar dugu disoluzio batean. Adibidez, irudian agertzen dena. Daukagu 200 mililitro disoluzioa. 200 mililitro disoluzioak jakingo dugu ia zenbat pisatzen duen dentsitatearekin. Eta emaitza izango da 320 gramoko masa. Euneko masa daturekin jakingo dugu zenbat gramo aluminio bromuroa aurkituko dugun disoluzionetan. Hau da, 80 gramo aluminio bromuroa. Beste aldean jakin behar duguna dela 200 mililitro disoluzioa direla 0,2 litroko disoluzioa. Beraz, ja badakigu behar ditugun datuak konzentrazioa adierazteko gramo satilitro. Eta izango dira, 400 gramo aluminio bromuroa, zati 0,2 litrokoa, hau da, 400 gramo satilitro. Badago beste era bat, problema berbera ebazteko. Datuak berdinak izango dira, eta eskatzen digutena ere berdinak. Baina orain gure disoluzioa ez da izango volumena, baizik eta masa. Hau da, izango ditugu 100 gramo disoluzioa. 100 gramo disoluzioa baldin badaukagu, jakingo dugu ia zein den disoluzio honen volumena dentsitatearen datuarekin. Hau da, 22,5 mililitro disoluzioa. Beste aldean, jakingo dugu 22,5 mililitro disoluzioa direla 0,0625 litro disoluzioa. Eta nola 100 gramo disoluzioan daukagun 25 gramo aluminio bromuroa, kalkula dezakegu konzentrazioa, era erraz batean, 25 gramo aluminio bromuroa, zati 0,0625 litro disoluzioa, hau da, emaitza berbera, 400 gramo satilitro. Badago beste era bat, problema berbera ebazteko, eta da aplikatzea bihurketa faktorearen propietateak. Dakiguna dela, beti bezala, 1 gramo disoluzioan daukagu 25 gramo aluminio bromuroa, eta 1 mililitro disoluzioan daukagu 1,6 gramoko masa. Ere dakiguna da 1 litro disoluzioa direla 1000 mililitro disoluzioa. Beraz, orain, aplika ditzakegu bihurketa faktorearen printzipioak. Eskatzen digutena, baldin bada zenbat gramo aluminio bromuroa daude 1 litro disoluzioan, egiten dudan marra, eta kokatzen ditut 25 gramo aluminio bromuroa 100 gramo disoluzioan, gero 1,6 gramo disoluzioan dagoela 1 mililitro disoluzioan, eta noski 1000 mililitro disoluzioa daude 1 litro disoluzioa. Eta emaitza hori da, esan behar moduan, 400 gramo satilitro. Badaukagu beste problema bat. 125 masako konzentrazioa eta 1,15 gramo mililitroko dentsitateko potasio ioduro disoluzio bat daukagu. Zenbat mililitro disoluzioa hartu behar dugu 2 gramo potasio iodura edukitzeko? Hasteko, zer da dakiguna. Eta dakiguna dela da 100 gramo disoluzioan direla 25 gramo potasio ioduroa. Dentsitatearen datuarekin dakigu 1 mililitro disoluzioan duen masa dela 1,5 gramokoa. Beste aldean, jakin behar dugu zer da eskatzen digutena. Eta eskatzen digutena zenbat volumena disoluzioa, mililitrotan, behar dugu 2 gramo potasio iodura eskuratzeko.
Hau da, disoluzion, irudian agertzen den moduan, disoluziotik hartu behar ditugu volumena 2 gramo potasio iodurua izateko. Beraz, 2 gramo potasio iodurua izango dira, euneko masaren planteamentuarekin, 5,7 gramo disoluzioa. Eta noski, dentsitatearekin, 5,7 gramo disoluzioak izango dira, 4,9 mililitro disoluzioa. Eta hau izango da, eskatzen diguten data.